Carmen Castillo Etxebarria, bera Donostiako giza eskubidean saritua izan da. Beraz, oraintxe egin du Portugaletikan Txilera, emakume bikaina. Honek gainera oraintxe urteurrena Salvador Allenderen heriotzarena eta mila gauza gehiago sari benetan merezia, ez da? Bai, eta giza eskubideen zinemaldiko urteroko aitortza horretan, Carmen Castillo Etxebarriari aurten zer aitortu diote. Azken 5 hamarkada hauetan, Txilen errepresioa bere azalean haragitan pairatuta, zerri heldu zion dokumentatzeari. Eta zer egin du hamarkada hauetan, munduan toki ezberdinetan gizarte justuago baten alde aritu diren mugimendu gizarte personak dokumentatu egin ditu. Zapatistetatik hasita, kontinente ezberdinetan ibili da, eta beste behin ere honek jatorri euskalduna dauka, egin batean bintzat. Bai, amaren abizena nabarmen euskalduna da, Txilen beste askok duten bezala, ez dakigu zenbagarren generaziokoa den, baina abizenak oso ezaguna egiten zaigu. Oso ezaguna egiten zaigu, eta hori da, emakume bat, Txiletik erbesteratu izan behar izan zuena, bere etxean sartu zirelako militarrak, bere bikotea hil eta beha zauritu zutelako, eta erbesteratu behar izan duzuen. Erbesteratze hori Parisen bizi izan da urte gehien hauetan, eta erbesteratze hori eskaini dio beste zapalkuntza batzuek erakusteari eta aldarrikatzeari beste gizarte bat posible dela eta horren alde egin beharra dagoela. Horietako lanen bat, okerrez banago, amarekin batera egin du, bere azken lana uste dut amarekin idatzitakoa dela, eta, emakume bat bizi guztian borrokatu duena oso gazterik zela erbesteratu behar izan duzuen, eta bizi guztia horri eskaini dio, beraz, behingoagatik, giza eskubideen zinemaldiko sariarekin erabat ados, horrelako ibilbideak saritzea interesgarria delako. No han vencido, estamos vivos, aún podemos escribir la historia. En este 50 aniversario del golpe de Estado, no es el llanto, no es llorar, no es quejarse, es recordar con orgullo la experiencia de una democracia real, de un socialismo posible, que era lo que encarnaba el presidente Salvador Allende en Chile, ese pueblo que se constituía en el encuentro, en la creación de una comunidad de los sin comunidad, de los diferentes. Allí se vivió durante 1000 días una sociedad entera en estado amoroso, donde la igualdad se vivía desde adentro, no era solo la lucha contra la desigualdad y la injusticia. En ellos, esa experiencia nuestra, que ha sido ocultada, olvidada, dejada de lado, vamos a encontrar la fuerza, los ejemplos, la ética, el relato que nos permite hacer frente a aquello que pretende decirnos que no hay nada que hacer. Eta Donostiako giza eskubideen zinemaldian gaude, eta esan dugu saritua izan zen Carmen Castillo, bera protagonista, eta noski estreinaldi handia Euskal Herrian lehenengoz, 20.000 erle espezie ikusteko aukera izan baitzuten. Ekina? Alaxe da naro. Eta zer esango dizuegu ikusteko aukera izan genuela, eta gomendatzen dizuegula segi, eta pantalla handian ikusi, 20.000 erle espezia. Gainera, euskaraz justutxo gabiltzala, lasai, ze azpitituluak ere badituzue, gaztelaniaz eta euskaraz egindako ekoizpen hau zentzu hortan ere interesgarria iruditu zait niri behintzat. Eta horre izan zen, Esti Urresola zuzendariarekin, Vitoria Eugenia Antzokian bertan izatea. Laudioko zuzendariak izugarrezko erronka izan du, baliabideak oso justu, eta esan diezazuekegu filma, benetan, bati etzunion, impekablea. Orain 3 buelta emango dizkiogu zuari, desioak bota aurretik.
Que ese niño está muy confundido. Va a estar confundido, ama, que tiene 8 años. De verdad, ¿no entiendes eso? Tiene 8 años, es un niño con una sensibilidad especial que está explorando, no está confundido. Itzela izaten ari dela gertatzen ari den guztia. Ez genuen espero, ez genuelako amestu ere egin, horrelako zerbait gertatuko zitzaigula. Hombre, oso ederra izaten ari da, ze noski, Berlinen estreinatzea adibidez, ez dakit zerbait hobeagorik espero genuen. Uste dut ez dela, eta are gutxiago, hain esparru txikian, ezin daitekela liseritu hainbeste emozio eta ez dakit urduritasun, posak, hala ere sentipenak dira mota guztitakoak eta esango nuke posa gailentzen dela eta eskerra, ez? Pentsatzen duzulako atzera begira 5 urteko lana dela eta hainbeste jende eta pertsona eta instituzio eta elkarte barkura sartu direlako eta hain eskertuta nago guzti horiei ze hori gailentzen da. Bueno, azkenean ikustu dut hori, zinema dela ispilua eta leihoa aldi berean, ez? Eta nolabait zinemak islatzen duela errealitatean, nolabait, eta errealitatean gauzak gertatzen ari diren heinean, normala da ere zineman izatea horren islada, baina baita ere bada leiho bat, igual urruneko errealitateak zaizkigun horiek ezagutzeko eta horiei gerturatzeko. Eta zentzu horretan uste dut oso naturala eta normala eta interesantea izan dela nik sentitu dudana, dela proiektua garatzen nijoala eta aldi berean gizartean ere paraleloan ematen ari zela beste ibilbide bat, beste prozesu bat, elkarrizketa prozesu bat, ikustarazte prozesu bat, eta azkenean topatu gara momentu batean onartu da aldi berean lege trans eta pertsona transen hainbat eta hainbat eskubide babesten dituen lege bat, eta pelikularen estreinaldia. Ez genuen inolaz ere olako eskenatoki bat espero, bada beste, gizarte moduan ari garen ibilbide baten adierazle bat. Entzun izan dizugu, nolabaiteko zor historiko bat badagoela trans kolektiboarekin. Hau, baieztapen sendoa da, erreafirmatzen zara pentsatzen dut horretan. Bai, noski, uste dut oso importantea dela adibidez lege hau onartu izana, naiz eta segurazki oraindik izango dituen hutsuneak eta garatu beharreko eta oraindik izendatu beharreko esparru gehiago babesteko beharra dagoela oraindik ere, baina noski horrek ikustarazten duena da orain arte pertsona hauek ez dituztela euren funtsezko zenbait eskubide bermatuak izan, ez? Eta horretarako garaia bazen, eta uste dut estanda hau hasi berria dela eta garamatzala beste estadio batera, ez? Eta beharrezkoa den estadio batera, non ezberdintasuna onartu eta naiz eta ez ulertu, baino errespetatu eta onartzeko bidea egin behar dugun, bereziki ezberdintasuna balorea eta aberastasuna besterik ez delako, ez? Eta danok garelako ezberdin nolabait ere. Orduan, nik uste dut gainera generoaren eztabaidarako ere ekarpen handia dakarrela transmugimenduak eta horrek guztiak aberastu besterik ezen gaitu. Izan ere asko dira nolabaiteko errezeloa, beldurra adierazten dutenak, ez? Emakumeen privilegio inkluso edo eskubide edo gorak arriskuan jar ditzaketen, kasi, ez dakit, beste toki bateko personak izango balira bezala, ez? Hor beldur bat badago, eta beldur hori ere gainditzeko baliagarri izan daiteke, ez da? Akaso? Espero dugu baietz. Nik ezin dut ulertu eskluyentea den feminismorik, ez? Azkenean, bestea aipatzerakoan ari gara ahazten ere gu bestea izan garela beste momentu batean. Sujeto feminista ez dela arriskuan jartzen trans kolektiboak feminismoaren baitan ulertzeko. Gizarte bezala ere, ikasteke daukagu asignatura pendientea da ezberdintasun hori abarkatzen jakitea. Alegia, gizarte ez dela uniformea, feminismoa hitz egin dugu, ez? Baztertzailea ez den feminismo bat, baina gizarteak berak ere oro har badu, ez? Akaso asignatura hori oraindik ere pendiente? Bai, baina hobe da ahalik eta azkarren pilak jartzen baldin baditugu, ze ezberdintasuna hemen dago, esan nahi dute
geroz eta mundu globalizatuago batean bizi gara, geroz eta gehiago elkar bizitzen gaude beste arraza, beste erlijio, beste ikusmoldeekin, beste identidadeekin, eta elkar bizitzen ikasten ez baldin badugu ahalik eta azkarren, arriskua dago, ze arriskuan gaude, espezie moduan, ez? Nik uste dut gertatzen dena da, ez ezaguntasuna dala gehien bat beldurra ematen diguna, ez? Eta ezagutzen ez dugun hori, beldurra ematen digu eta errefusatu egiten dugu, baino pelikularekin behintzat saiatu izan da ikusentzunezko esperientzia bat sortu, non publikoak izan dezaken aukera errealitate honi beste modu batera gerturatzen. Gerturapen prozesu hori beharrezkoa da gauzak ulertu eta bestearekin empatizatzeko, eta hori uste dut behar dela. Quería hablarte de Aitor. Yo arriba en las colmenas lo veo bien. Me basta con que te sientes a hablar con él. Y si no, siempre puedes hacer como tu madre. Mira al otro lado. ¿Qué preguntas son esas? ¿Todo salió bien? Eta egunerokoarekin ere pixka bat lotzeko, ezta? Ze batzutan badirudi kontzeptu eta maila handiko jendeak bakarrik uler ditzaken gauzak direla, eta filmean bertan oso egunerokora badakar, ez? Eta askotan aurrak eurak ere nola infantilizatzen ditugun ere, ez? Aipatzen da, eta benetan gainditzen dena edo transgreditzen dena edo aldatzen edo transformatzen den begirada, ez dela, hain zuzen ere sujetu bezala hartzen duguna, baizik eta ingurua, ezta? Hori da pixka bat, ez? Fokoa hor jartzen duzu, ezta? Bai, hori izan zen elkarrizketetatik atera nuen ideia interesgarriena. Ze ematen zidan aukera pelikula pixkat zabaltzera eta besteak inkorporatzera eta interpelatzera kokok bizi duen prozesu honetan, ez? Azkenean familia sistema bat da, gizartea sistema bat den bezala, eta familia edo sistema batean elementu bat aldatzen denean, sistema osoa mugitzen da, ez? Eta kasu honetan familia da, baina uste dut ere gizarte bera ikus gaitezkela isladatuta familiako kide ezberdin hauetan, eta danon prozesu bat bilakatzen dela nolabait. Ari naizena egiten da transizio baten kontakizuna, baina transizioa da harreman batena. Harreman baten transizioa non alde bietan ama eta alaba daukagun, ez? Eta ez dugu ahaztuko gainera, pixka bat hazi hau nolabait nunbait kokatuko badezakegu 2018arekin badu zer ikusia, inpaktu handia izan zen, Ondarroako gazten erabea, Ekai izena zuena, bere gutuna, ez, hedabide guztietan ikusi genuena, inpaktua handia izan zuen, baina akaso inpaktu hortatik haratago egiteke dauzkagun gauza hauek nolabait erakutsi nahi izan dituzu, ez, filma honetan, eta norberak ere bere sukaldean, bere etxean sentitu arazi. Bai, azkenean berak nahi zuena erabaki triste horrekin zan ikustaraztea, bere goaran zeuden ume eta gazten bizitzak ere hor jokoan zeudela, ez, nolabait, eta nik uste dut tamalgarria da, baina gizarte moduan batzutan bakarrik tragedien kolpekaz goazela aurrera, eta bere erabaki triste horrek bai suposatu zuen esnatze prozesu kolektibo bat uste dut, behintzat Euskal Herri mailan, ez? Baina Katalunian ere bere bezalako Alan kasua geneukan, eta uste dugu aurrera goazela, baina behitu, kasualidadez, pelikula Berlinen estreinatu zen egun bertan, beste kasu bat egon zen Katalunian ere, beste mutil batek bere buruaz beste egiten zuela, ez? Horrek adierazten digu, esaten duzuna, badagoela oraindik zeregina, eta aurrera jarraitu behar dugula, baina bai espero dut Ekaik hartu izandako erabaki horrek ez zaku utxean geratu izana, baizik eta behintzat ni bere mundura eta bere inguruko familietara gerturatzearekin sortu den alkimiazko bide honetatik atera den pelikula izan dadila beste elementu bat gizartean hitz egiten, modu baketsuan eta barean kontu honi buruz ere hizketan jarraitzeko. Azken eskakizun bat. Pantaila handira badator, lehen aipatzen genuen antzoki hau bere garaian akaso beste maila batzutako jendari begira sortu zen. Gaur egun herritarragoak dira, zorionez zinemara joan gaitezke, badago aukera hori jendartera iristeko. Zein da Estibaliz Urresolaren mezua, Abejas filma ikustera datorren publiko zabal, mota guztietakoa izango da, zein da zure mezua, aurretik bidaltzen duzun mezua?
etor daitezela lasai, etor daitezela irekita, etor daitezela familia itzel honek, interpretazio bikainak dira ikusiko dituztenak, eta familia honen mundura sartzeko prest, edo hitz egiteko prest, alboan daukanarekin, edo behintzat bere buruarekin ere elkarrizketa pixka bat hasteko prest. Que ese niño está muy confundido. Deja de estar confundido, ama, que tiene 8 años. De verdad, ¿no entiendes eso? Tiene 8 años, es un niño con una sensibilidad especial que está explorando, no está confundido. Todas habláis y es muy fácil opinar, pero la que tiene 3 hijos soy yo. Nienta tormine batera. Lagundu nahi dizuet besteke. Zer dezu isiltasunea. Berlin, Malaga, Hong Kong, sari pila bat izan ditu ja 20.000 erle espeziak, eta orain kiniela egingo bagenu zenbat eta zenbat geratzen zaizkion, nik uste ezingo genukela asmatu ere egin, espero dugulako zerrenda oso luzea izatean, eskak ez da? Alaxe. Hori opa diogu, bai, azkenean kontatu behar den historia bat kontatzen dulako, beraz, guk babestu baldin badezakegu, tori. Eta gora, emakumek ekoitzi, zuzendu, aurrera atera, borrokatutako euskal filmak, ekoizpenak, eta gora gu. Gora gu eta gutarrak, zalantzik gabe, zorionak.